Repetio etxea etorri zen eta hanka beren zizkion txontxongiluek. Eta baita behantzat ekarrita zekan gosari emanen. Egun batian, Repetio etxea etorri zen da ati irikitzeko esan zion Pinotxoi, baina ez zintzun hankak ere zezkan da. Lehiotik sartu eta hanka konpondu zizkion. Gose ondiz ekanez, behantzat zekan gosari eman zion. Baina azalak egiteko esan zion Pinotxoi. Baina Repetio esan zion ez, aprobetxa honbertzala. Baina hala ere gixeago zuten behar izan zion. Gero jaten hasi zen, da barruko mutxikinek utzin zituen. Esan zion haiek aprobetxa honbertzela eta jateko haiek. Baina udore jantzituen niren, azkenen hainbesteko goxiezekan dana jantzituen.